ume garaia oroitu pixkat, mesedez. Zenbat parriten genuen. Zenbat jolastu. Zenbat denbozen etzena jolasa. Eta ze gertatzen da urtia beteala. Eta zeinen eskudo hoi? Zeinen eskudo berriro ume bihurtzia. Zure bizitza, zure erabakia. Nerian ere erabakia. Hainbeste irakurri, hainbeste bideo ikusi, gauza pila daude. Bado detaile bat, eta da, berrikuntza suposatzen duen gauza bat planteatzen maiozu zure garunei, oan neurozientzia hortan nabila tope. Batetik gertatuko da konexio berriak, neuronan hartin, orun sinapsi berria sortuko dira, eta ekiten maiozu handi gehiago horrei, eta gehiago, mielina edo, sinapsioin autopista edo, oin konexioa potentegoa bihurtuko da. Bueno, zein zenezake zure garuna erneoteko, ikasteko guakin, eta, zure garunak horonta konexio gehiago, eguneroko beste guztia hobete guzti azkenin, nolabait zure oinak ordunta harinago, ordunta indartsu, ordunta flexiblego, oinez hobe ibiliko za, oinakin inbertzen guztia hobe jongo da, nolabait, adibide bazen, bai? Zein da proposamena? Oso erreza. Olako bat hartu, ontan jaioa baza, horren zue garunantzatagian ez da ainera kargarria. Mino, proposamena da, ontan ez baza jaioa, malabaretan eta ez baza jaioa, oin, zertako, zue buruak zuri pena pixkat emateko. Pixkat, humiltzeko, eta aldiberin ez da zigortzeko zeuro baizik nola, ontan, nik nire hitzakin esango, ontan asko dute ikasteko, bai. Orduan exigentzi maila da, minus, ez du exigentzik. Hartu, altxa, hartu eta bota. Ikena izan aldiro, informazio berria sartzen izan, eta garunak kriston zea pila erabiltzen du. Hau ite bakarra, harrigarria da, ze esfortzuen berdun garunak. Batekin moldatzen hasten zanin, ez dakiz zer datorren hemen, beste bat, bazen txistea begaraian. Txisti kontatu baita ere oire erra. Probatu, esku batekin ikia. Ez da, nola moldatuko nazen, gutxera bera hitzena, eta orduan bat, bitu. 3 lortu jut, albada, poliki, exigentzi maila, 0 patatero, albada, berriro 3 edo saiatu, esto exigentzilik joko bada, bai? Exigentzia, bado, bai, ongi pasa. Ongi pasa eta zuburuaz parrain, kisto parrain gotiozu, Bikin, horno matxe moldatzen zanin, 3 arna, kiston parrain gotiozu. Eta, bitu, ni normalki, hau da, neri buruz, personala, aleia. Normalki gauza atina aurretikan, oiture dut edo joera, instrukzio irakurri, argibidek irakurri, zeri buruz da, nolain, eta ikusi bauan YouTube hain eskura dugula, adibidez, kalisteniako zehose ikia okurritzen baldin bazait, ia nola ikia honek, aurrena ikusi, eta, geho, bale. Gio neburu galdetu, edo, segun zer den, bino, askotan izan dut aurrena ikusi, aurrena ikasi nola bait, ez? Ola jokatu izan dut. Honekin ez, hau joko bada. Honekin ni eina, nerian, eta igual alaban aurrin, enaran aurrin hasten egin, eta enara, beitu hor, ian honek joten, eski ez dakiz, ez duten ongi jen, ez du lortzen lautikan aurrea seitzia. Jokoa, gaina zabaldu. Haike ikusi izatela, zure kidik edo zure seme-alabak eta zure bikotik ikusi zaitzala zuri, que negao, tío! Eski oso hona da. Bai. Lotxa galtzen, lotxatu ingo za, gorri agarko za, bai. Ni oso hona da, bizitza da. Estela, solako aukera galdu iten dira, edo gertaiteke, ni ez zure bizitza zu ez hau, gertaiteke galtzia,
egunerokotasun batin sartua zure gustoko gauzatu zu hola jentu minota, hitza bihurtzen da pixka bat, ez dakit, nire ustez, holako gauzak txispa ematen jote. Txispa, pixkat, par pixkatin, eta venga, segi zure eguneroko rutina hortan, edo zure ohitura bezala, edo zure bizitza ideal hortan, nio pixka bat atera, holako gauzakinta atera, ilusioi mantentzeko eta jokun zentzui oroitzeko. Eta beti non hobetua badugu jakiteko. Hau ongi atetzen zaizunin, garunantza ja ez du hainbesteko nurikan. Ja ongi atetzen zaizunin ja ez du hainbesteko nurik. Orduan, fuera, beste bat. Beste bat probatu, beste joko bat. Zaitu, zuri burura den zaizuna. Ez du zerti izan behar malabara. Malabara zertikan plantatu jut, eo zein tokitan eman zan itzakelako. Eo zein tokitan zaudela, atera eta pipiri, ahi zaitezke. Beste gauza bat izan jeke, ekilibrioa. Osa, badaude aukerak, Pratu.